langileareko ordenantzaren aldaketaren hasierako onespena bidezkoa da. Aprobación inicial se procede de la modificación de la ordenanza relativa a la creación y modificación de ficheros de datos de carácter personal del Ayuntamiento de Sopeón. Allá, udal administrazioan langileria eta herritarren segurtasun informazio batzorde eman eta hona ekartzen da onartzeko. De este tema se dio cuenta en la Comisión Informativa de Administración Municipal, Personal y Seguridad Ciudadana y se trae al Pleno para su aprobación. Bueno, puntu honen gakoa, udaletxeak badauzka langileen fitxategiak gordetzen dituen datuak eta esarriko dan kontrol ordutegi esartzeko atzamarre bidez esarriko dan ordutegi kontroloa denez, hemen ekartzen duguna da aukera langile bakoitzaren datu horiek fitxategi horretan sartuak izan izateko. Inoiz ere esan izango atzmarkaren itxura edo forma osoa, baizik eta atzmarkan hartzen diren 3 puntu eta horrekin gauzatu beharko litzatekea alkozan ordutegi kontrola atzamar bidez udaletxean izan. Alberta, zerbait, ez? Teresa? Aleire? Taldea udaletxeko langileen ordutegiaren kontrolaren alde dago, baina hala ere ez dugu uste gai hau sakonki landu duzuenik. Ez dakigu pentsatuta daukazuen sistema hori guztietatik hoberena den edo ez. Ez dakigu ere langileriaren iritzia zein den gai hau ez baita batzordean sakonki landu. Badirudi garrantzi gabeko gai bati buruz ari garela, baina ziur gaude ondorioak ekar ditzakeena. Beraz, sakonki landu beharreko gaia dela uste dugu eta horregaitik asumitu egingo gara. Bueno, langileek dituzte lan hitzarmenen artean, orain dela urte batzuk onartu izan zen langileen lan ordutegiaren kontrolare ditzen den figurari esartzea. Denbora pasada eta ez da esarri. Aipatzen duzunean ez dela landu, ez daki zertan oinarritzen zaren hori esateko. Guk izan ditugun erakunde sindikalekin batzarretan eta hori izan zen azkeneko batzarraren gai potoloa eta orokorra. Hitz eginten egon ginenean, ekainean adostu zen hitzarmena betetzeko baldintzatan, gai hori ere landu zen eta gai hori elkarrizketetan gai garrantzitsua izan da. Ez dakit zertan oinarritzen zaren hori esateko, guk langileen ordezkaritzarekin gai hau landua izan da, gai hau langileek dituzten antzineko lan baldintzetan jarrita izan da, 2009 urtearen geroztik esarrita egon beharko litzateke eta ez da esarrita egon, orduan. Bai da urte asko pendiente daramatzen ekintza bat, bai da ere langileekin hitz egindako, langileekin negoziatutako kontu bat, eta langileek gauza guztien berri izan dute orain dela 4 egun izandako azkeneko batzarrean. Orduan ez dakit zertan oinarritzen zaren, salaketa horiek izateko. Salaketa moduan hartzen baduzu, posten gara zuen artean, zuek eta langileriaren artean komunikazio hori egotea. Asko posten gara, kostatu da, baina azkenean lortu duzue. Guk dinogunean ez dagoela landuta edo ez dakikula landuta dagoen edo ez, da komisioetan ez dozuelako azaldu ezer horren inguruan. Horregaitik dinogu ez dakikula sistema hoberena den edo langileak konforme dagozen edo ez, langileen baiespena daukazuen edo ez. Ez dakigu. Ez egoen du. Ez dozue azalpenik emon komisioan. Horregaitik dinogu. Bueno, 14. puntu hau bozkatera joko dugu. 14. puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado por mayoría. Beraz, gaiak gehien osos,